Kaixo, gaur goizeko seriotasunak, aurpegiek, isiltasunak, asko esaten zuten. Atzo amaitu eta Mariarekin hitz egin nuen. Kontatu nion zer gertatu zitzaidan. Izterreko minarena, errenka ibiltzearena, nire ezina. Gainkarga izango zela esan zidan. Luzatu, automasajea, ibuprofenoa, nire telefizio partikularraren aholkuak eta saiatzeko. Gaurko eguna hasi eta ikusteko ea nola nindoan. Zergatik saiatu? Zertarako? Ba, nahi dudalako. Ez dut lehenengo trabarekin amore eman nahi. Kontua ez da, etzaitez errenditu bezalako mezuak zabaltzea nahi ditudala, ez? Nire egoskorkerian ez dago heroismorik, ez daukat nire burua heroitzat. Saiatzea. Horixe da alabei esaten dieguna, saiatu zaitez. Zure onena ematea da, zure esku dagoena. Emaitzak ondorio bat dira. Eta alaxe ekin diotegunari, serio demonio. Mariak orain urte mordoska bat Donejakue bidea egin genuenean bezala, txapela barruraino sartu eta aurrera, aurpegia erdi ezkutatuz. Gainera, bisera berezian eraman, Zarauzko 310 dendakoa. Bertako manetoren anaia, Einaut, lagun mina da. Lagunen babesa sentitzeko modu bat beharrezkoa nuen, une honetan. Etxarritik aurrerantz, GR-12aren marka zuri gorriei jarraitzen, ikaragarri inguru ederra aurkitu dut. Enuen ezagutzen, eta asko harritu nau. Ia dena basoa, belardi bakarren batzuekin. Oinezean nindoan, minik ez? Baina konfiatu gabe, serio, gorputzaren seinaleei adi. Eta tarteka burua altxatu eta paisaiaz gozatzen. Berez, 40 kilometroko etapa zen gaurkoa. Egun hasieran ez nerabilen buruan ezer berezirik, kontzentrazio puntu bat. Ekin, saiatu eta ikusiko dugu, noraino iristen naizen. Lagun batekin geratutan nengoen gaur ustezko azken kilometroak egiteko. Abisua bidali diot, esanaz, atzoko minarekin enekiela gaur noraino iritsiko nintzen, joango nintzela kontatzen. 40 kilometro horiek zatitxotan banatu ditut. Eguna egingarriagoa bilakatu nahian, eta lehen zatiak 15 kilometro zituen. Ordu eta erdin eramanean, Ireber mendi tontor albotik pasa naiz, eta zede montre, tontorrera! Seinale ona, onena, bidetik pixka bat desbideratu eta tontorrera joan izana. Fizikoki justuantxean egonda ere, batzuetan opari hauek egin behar dizkiogu gure buruari. Baina, ara, tontorrerako bidea hartu dudanean, ez arrotzeko seinalea etorri zait. Egoaize ufada zakar batek 310-eko bizera airean eraman dit. Ireber puntatik jaistean, bila ibili naiz, baina ez dut topatu. Kagoen, Ireber aldera basoaz, begiratu ipar mendebaldeko basoan eta akasoan topatuko duzu 310-eko bizera granate eder bat. Topatzen baduzu, zuretzat. Egoaizearen abisua, etzadi arrotu. Minbarik nindoan, eguraldi grisa baina ateri, eta korrika txikian egitera ere animatu naiz. Gorostietara jaistean egin dut topo berriz ere Iñaki eta Peiorekin. Autokarabanan atxeden pixka bat hartu eta aurrera, Peioren konpainiaz. Etaparen urrengo zatitxoak beste 9 kilometro zituen. Igoera apur bat eta jaitsiera geixeago. Goranzkoan ondo nindoan, beheranzkoetan hasi zaiten barazua azaltzen. Hor nituen lanak, baina etzen atzokoa. Gaurkoa jasangarriagoa zen. Azkar xamar iritsi gara, soratxipi tontorrera. Ikuspegi ederra geneukan bertatik.
Une batez eguzkia eta dana irten zaigu, baina urrunean ageri ziren lainoak belbeltzak ziren. Zoratxipitik idatzi diot Jabiertxo lagunari. Inaparra, helduko nauke prestatu adi. Bonozorrotz inguratzen genbiltzala, leurtzeko urtegiaren eta inguruko mendibasoen bista ederra izan dugu. Eta ikaragarri ederra iruditu zaidana izan da, behintza labaien herrira egindako jaitsiera. Bidea bera baino ikuspegia. Enuen ezagutzen eta paradisu txiki bat iruditu zait inguru osoa. Enbarazua, enbarazu mailan soilik geratu da eta alaxe iritsi naiz, behintza labaienera. Bertan zain neukan, Iñaki, bazkaria pronto zuela. Autokarabanan sartu gara, bazkaldu, eskubiko hankan masajetxoa eman, motxila pixke bat arindu, eta eguneko azken 15 kilometroak egitera irten naiz. Eguna banatu dudan zatitxoetatik, tarte errazena falta zen. Mendibiderik ez eta gehiena aldapan behera. Hori pagotxa. Irten eta berehala hasi da euria. Lau egun hauetan lehen aldiz. Tira, gaitzerdi, honaino ateri eutxi badio. Perspektiba kontua. Atzo, errenka nindoan, eta uste nuen etxera nahi baino lehenago itzuliko nintzela. Gaur, ondoantzean noa. 1000 gradura iristen ez den enbarazuarekin. Ateri egonda orain arte, eta lagun bat nire zain daukat. Perspektiba, pragmatismoa edota bizitza bera ikusteko modua, nahi duzen moduan ditu. Diagnostikoaren ostean, gertatzen zaidana erlatibizatzeko ohitura hartu dut. Ohitura sanoa, nik uste, edo gutxienez ondo datorkidana. Nik nahi dudan bidaia bat egiten dihardut. Konpainia honean, toki ederrean, hankako mina daukadala eta euria ari duela. Ez dago nire esku. Nire esku dagoena da zernolako umorearekin hartzen dudan gertatzen zaidana. Eta nik erabaki dut optimismoz jarraitzea. Nire arreta gauza honetan jartzea. Herritxo batzuk atzean utzi eta Doneste bera heldu naiz. Han neukan zain gure Jabiertxo. Unibertsitateko laguna da gure naparra. Azkenengo urte hasieran egon ginen eta mendaurrera igo ginen atzoko Oier eta Martija eta Arrue Azpeitiarrekin batera. Gustora. Eta gaur ere gustora joan naiz, bere konpainian. Zapi gorria jarri dit, Doneste begurutzatu eta hor joan gara, Bidasoa ibaian gorantz. Eguneko azken kilometroak egitera. Ez dago nire esku bizitzan zer gertatzen zaidan. Bai ordea, nola erantzuten dudan. Horren ardura, bai hartu dezaket. Atzokoan nire dolu eguna izan zela esan daiteke. Gaur jada, ikusi dudanean eraman nezakeela, perspektiba aldatu eta nire erantzunkizunaren jabe egin naiz. Legaza pasa, Oieregin Bidasoa gainetik igaro, eta Bertizko jauregiaren aparkalekuan amaitu dugu 4. egun hau. Blai eginda, baina ikaragarri pozik. Gaur goizean ez nuen bere alakoan pentsatzen onaino iritsiko nintzenik, 4. etaparen fitxa teknikoa hemen. Ofizialki 40 kilometro ziren. Erlojuak 43 seinalatu dizkit. Teorian, 1271 metro positiboko desnibela. Erlojuak dio 1500 pasatxo izan direla. Euforiarik ez, baina poz desenterekin amaitu dut eguna. Orain luzaketak egin eta biharkorako atxeden hartzera. Zehatzo nioenaren kontrara, bihar beste etapa bat egongo da. Nire esku baitago. Aio, eskerrik asko hor egotearren. Besarkada estu bat, bihar beste etapa bat.